Gaizkikulta saiestuz, irri sarkastiko batez askatu nintzen, bi urtzaino paroz izpirrangiaren horrealdea mikrobio txantza txiliportuatuz atziz. Erratza bertan utxirik, egiaz garbiteko ez itzainen batera laket. Astebururako ahalesko ideia horren parketaketzeko. Mairos alegeari telefonatu nion lanera. Erran Mairos, benturaz, ezuke hiltzen ikasi nahi? Gaua airean iragandun oraino. Asmatu zuen zuzen, mentza eta salbaia nintzela erantziz. Ez nintzen durduzatu, bezpereko gorroto zamaz ustu behar nuelako lehen baino lehen. Hirian ikastaldia antolatzen diten eta ontsa lukeen biak joaten baginara. 200 libera asteburua, merke ez? 2 egun oso. Arratzean ostatu ez ostatuko, ibilaldia biribilkatuko dinagu eta ispirituz lasaiturik itxuliko. Azken aldian, azperankatu zuen erresumin Mairosek, energia kosmikoz antzera abiatu eta sexo ialoska ederraren erdian harrapatuak izan gaitun. Mesfidatzen hauen 3 sede intergalaktiko ez, baina banatorren baiki. Ezote zaunan gustatu, zirrikan nindergaion, aditz trinko ez abusatuz. Aitzinetik eta gibiletik energia lekedatxuz uinka antua izatea. Partikulaski gibeletik pentsatzen ahaldun. Itxuraz, hiri ez bata ez bestea sosola alakoa. Miari izulinea zilegetu zion segitu zuen. Baietz eman itzan izenak. Gonbidatzen naunalakoan, ez baitut bestela gogo izpirik bizi naizeno hiltzen ikasteko.